Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri, egu bakoitzero lege zementxe gaituzue beste behin arira saioarekin. Eta aurreko astean moduan, oraingoan ere, alkate karguan bigarren agintaldiari ekin dion gonbidatu bat izango dugu solaskide, Izaro Elortza, Oñatiko alkatea. Kaixo Izaro, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Tira, aurreko agintaldian ere zeu izan zinen, Oñatiko alkate, berretsi egin duzu postua azken udal hauteskundeetan, tamaina hartuta alkate lanari? Bai, esan geke bai, ez da, bigarren legealdia eta beste lasaitasun batekin hasi dugu legealdi hau. Eta tamaina hartuta, udal gobernu talde berria ere? Bai, goia, segisa da, horrazkenian gobernu talde barrixan, gauzela bost, ez da, jarraitzen dugunak, eta 6 berrixak, eta horre nolabait jarraipen bat eta jarraikortasun bat bermaketan dagoela, ez? Eta, gero artean behia elkar ulertzen gara, eta helburu konkretua ditugu, elkar banatzen dituguna gure artean, eta nik uste dute pausoak emuten bagabitzela ja. 8 hilabete dagoeneko, agintaldia hasi zela, orain artekoaren gaineko ze balorazio egiten duzue? Nik uste dute balorazioa bere osotasunean positiboa dela, ez da, lehengo legealdixakin konparatuta, guretzako hasieran nerezako behintzat ezberdina izan da, ez da, esan dako moduan berriro hartu behar izan xau eskua, udal batza berrixa osatu behar izan dalako, taldia baita berriztu, erronka berrixak eta herri programa berrixa auki dugu, baina esan dako moduan nolabait jarraikortasun bat emuteko gai izan gara, ez? Eta hor, baten aldixa txikitsua izan da. Martxan neuzen proiektuari jarraipena emun, barrixape martxan jarritugu, eta taldia nik uste dut, esan dako moduan injartxu dauela ez, eta zentzorretan nik uste dut balorazioa positiboa. Hori udal mailan, gisa da eskualde mailan aurtengo legealdixan beste dinamika bateri hasi xaula, bai udalen artean eta eskualdeko beste eragile batzukin elkarlanian gabitz, eskualde mailako proiektuak eta martxan jartzeko, eta nik uste hori oso positibo baloratzekoa dela. Udalera itzulita EH Bildu, udal gobernuan, EAJ, oposizioan, zer moduzkoa da, bien arteko harremana? Gisa da, legealdixa hasi besterik ez dela egin, eta arlo batzutan, beste tamaino elkar ulertze gehiago edo elkarlan gehiago baldin badaude, orokorrian esango eke oposizioarekiko legealdi honetan urruntze gehiago egarri dugula. Gauza txikinetan eta lehengo legealdixan adostasuna daukagun puntutan, momentu honetan ez dugu lortu, ez, adostasun horrek. Baina, esan dako moduan legealdi hasieran gauz, eta ikusiko dugu honek ze martxa hartzen dagoen. Ikusiko dugu, ze martxa hartzen duen ez duk aipatu moduan Izaro, kalera egin behar dugu, izan ere herritarrei ere galdetu nahi izan diegu, ea beraiek ze balorazio egiten duten, agintaldi barriko lehen 8 hilabete hauen gainean. Inigo Barrena, lankidea, ibili da galdezka. Ekainean urtebete izango da, udal gobernu barrixak eratu zianetik, eta gaurkoan Oñatiko herritarrei udal gobernuak bide honetan egindako lanaren balorazioari buruz galdezka ibili gara. Nik uste neko txuko nahi dela. Beti izango mejoratzeko, badaude gaina mejoratzeko gauza batzuk, baina impresio baintza neko ondo nahi dela. Ni izango neken balorazio hona dala, eta ni uste jentia be gustora dauela, da bizen gauzak iten. Ados nau, geixenetaz. Nik uste egin duten lana eta egiten edien lana egokia eta ondo dagoela. Ni bai ikusten dute azkenengo estuan, azkenengo hilabetetan, balorazioa orokorria nahiko ona, eta gerora behira martxa berdina jarraiketan du. Entzun duzuen, Goienaren mikrofono aurrean hitz egitera animatu direnen partetik, Izaro, balorazioa nahiko ona da, hor batek aipatzen zuen ez da, ea gerora begira ere martxa berdinean jarraitzen duten. Hoxen da, helburua bai, eskertzekoa da baita ez, tarteka bintzat gauza honak entzutia, eta bai, helburu hori da ez, guk aurrera begira orain arteko lan horrekin jarraitzea nahi dugu, badakigu ze helburu dakun, apurtxo bat herritarren ongizatia erdigunean jartzen dugu, eta badakigu alor ezberdinetatik aritu behar dela hori lortzeko, ezberdina dauzelako, eta martxan ditugun proiektuak, eta onartzen ditugun aurrekontuak horri begira doiaz, eta helburu garbi horrekin behintzat.
Aurrekontuak aipatu dituzu eta horiei heldu behar dieguen justu ere, aurtengo azkena baino 10% handiagoa da, 23 milioi euro pasakoa. Nolako aurrekontua da eta ze irizpide hartu dituzue kontuan hori osatzerako orduan? Bueno, apurtxo da nik uste dut aurreko urtetako aurrekontuen antzera bilatzen dugula oreka hori, ez? Azkenian, alor guztietan dauz proiektu interesgarrixak eta egin beharrekuak, baina bai saiatzen gara modu batera edo beste batera, erantzun ezberdinak emuten bihar ezberdinari, ez? Zentzu horretan, esandako moduan 23,2 milioiko aurrekontu bada, igoeratxo bat egonda eta hori bereziki igual aipatzekoa da, Next funtsetatik datozen inbertzioetarako bideratuko dian kopuru hori dala, ez? Orokorrian, izarea ezberdinetako proiektuak batzen dituen aurrekontua da, eta bai nabarmentzia gure izaten dugu, 1,5ko aurrezki arrunt positiboa dakulako baita, ez? Azkenien horrek, egonkortasun bat bermatzen dauelako udalian. 23,2 milioi euroko aurrekontua, horietatik 4,3 milioi euro bideratuko dira inbertsioetara. Zeintzu izango dira esku hartzerik nagusienak? Hor nabarmentzeko bat ez be 2,6 milioi izango dielako Next funtsetara bideratuko dianak, eta artian dauz emakumeen etxeko birgaitzia, Torre oso eta Ausako tarte hortarako bidegorrixa baita, aparkaleku disuasorioa, Araotz eta Arantzasuko aparkalekuen monitorizazioa bideratuko da hortatik, udaletxe inguruko edo plaza guneko baita, dakon izaera anitzerako bitartekoak jartzeko beste inbertsio batzuk egingo dira, horreik batzuk aipatziaren bai, bestela gainontzian irisgarritasun lanekin aurrera jarraituko dugu, badaku baita hor urgaineko jolasguneko, jolasgune inklusibo baterako bigarren fase baterako aurrekontu bat baita. Gauza da 4,3 milioi dauzela, inbertzio ezberdinak bideratzeko, egisa da baita oin gauzen puntuan, aurreko urteko likidazioa onartu dela, eta hor aurreko urtetik datozen proiektu batzu txertatu beharko diala. Orduan, orotara aurrekontutan 4,3 milioi onartuta baldin badauz orain beste 4 bat isa gehituko dira. Orduan, ejekuzio potentia izango dugu 2024 urtean. Tira hainbat lan, hainbat proiektu, hainbat asmo aurreratu dituzu, joango gara, horietako hainbati buruz hizketan. Irisgarritasunari dagokionez, irisgarritasun lanetarako urtero gordetzen duzue diru partidaren bat aurrekontuetan? Bai, saiatzen gara urtero faseren bat edo beste egiten. Egisa da, fase bakoitzak aurrekontu potentia eskatzen dagoela, demagun 300.000 bat euro bideratzen dira gutxi gora bera, eta horretarako bai egiten duguna da urtez urte, exekuzio proiektu ezberdinakin izateko aukera, gero ejekutatu ahal izateko, eta askotan baita saiatzen gara bestelako proiektu batzuekin uztartzen hau da. Gune batien argiteria eguneratu behar bada edo auditeriak aldatu, hor faseren bat egiteko baldin badago, bi proiektuak uztartzen ditugu, ez? Orduan, urtez urte aurrekontua eskatzen dau, baina saiatzen gara gune ezberdinetara iristen. Momentu honetan aurre ikusitakoak Otado Zuaiztiko irisgarritasun lanak dira, Aita Madina, Lizaur kalea eta Kale Zaharra ere hartuko ditu plan integral horrek, zer jasotzen du? Azkenean, lehenengo fasea esango gekena zen, plan bat egitea, irisgarritasun plan bat, eta horrek egiten dagoena da apurtxo bat aztertu gune hori, aztertzen dau, oztopo bariko gune horrek zer eskatu behar dagoen, plataforma bakarra izan behar ez, argiteria eta bestelako elementuak mugikortasuna aintzat hartu behar dau. Ordan gutxi gora bera, izango da mapa bat, zer egingo dan gune horretan, nahiz eta hori bere horretan faseka banatu beharko dan, eta ero fase bakoitzian hartuko dian erabaki konkretuak. Ordan momentuz plan badaku, eta esandako etorkizunean, poliki-poliki egiten joango gara bertako lan batzu baita. Gauza zehatzak edo datak edo emateko goizegi da oraindik? Hondekan goizegi bai da. Horrazian, esandako moduan, lehenengo exekuzio proiektuak inazibiako ginateke, eta gero exekutatu. Aurten gaur-gaurkoz, bai dakuna da beste proiektu batzuk eginak, eta exekutatzera pasatuko gara olakoako beste fase bat. Baduzue asmoa udaletxe eta plaza ingurua berritzeko, zelan egingo dituzue eta noiz hasiko zarete? Horbe azkenian ikusten duguna da,
gune hori oso garrantzitsua dela Oñatiarrentzat, herriko erdigunean dau, bihotza da guretako, esangoeke herriko bihotza da, eta erabilera anitza dako, bai egunerokoan eta bai puntualki egiten dian ekimenetan. Orduan, hor kontutan hartu behar dugu, edo zer gauzat edo moduz ezin dela egin, ondare historikoko elementua baditugulako. Lehenengo eta behin, bai hasiko gara puska bat bertako lurzoru aldatzen irristakorra dagoelako, eta eskara konkretuak izan ditugulako hortipe baita, parte hartzetik bai horten zan, eta horrekin hasiko gara. Eta, izaera anitz hori kontutan hartuta be, bestelako esku hartze batzupe baita, baina horren berri aurrera joango gara emuten. Aipatu nahiko nuke emakumeen etxea proiektu estrategikoa udal gobernuarentzako, zu gainera alkate izateaz gain, berdintasun saileko batzorde buru ere bazara. Ze itxura dauka gaur egun, noraino heldu da egin den lanketa eta zer gelditzen da egiteko? Emakumeen etxeko proiektuak esangoeke bi lanketa daukola paralelo, bata etxera bera, exekuzioa eta obra, eta bestetik parte hartze prozesua, barruko guzti hori antolatuko dauena. Orduan, nahiko paraleluan gabitzen eruaten prozesuak dira, biak be, bata bestia elikatzen dauela, nolabait, eta momentu honetan esan genezake, obrari dago kixonez, lehenengo fazia, birgaitzia, gutxi gorara bukatuta dagoela, eta oin sartuko gineke bigarren faseko exekuzio proiektua idazten. Horrekin lizitazioa ontsenetarako dugu, eta espero dugu dana ondo joaten bada, udazken aldera edo obrekin hasializatia. Izango litzakena, barruko dana egitea. Eta paraleluan parte hartze prozesuekin ari gara, oinartian oinarrixak eta adostu ditugu, zen motatako emakumeen etxea nahi dugun, azkenengo fase honetan, apurtxo badia erabiltzaileak eta erabilerak definitu dira, eta on ja, gobernantza eta kudeaketan inguruko hausnarketan ari dira parte hartzaileak, bigarren saioa aprobetxatzen dut esateko, martxoak 16 izango dela, eta berriz be atiak irekita dauzela, nahi dauenak parte hartzeko. Esan duzu, parte hartze bitartez diharduzuela lanketa hori egiten, bide erraza ari da izaten? Nik bide erraza edo erraztea nahi izan dugu, eta prozesu bat zainua izatea, baliabidea gabitz jarten horretarako, edornok edozein momentutan sartu irtenak bermatuta izateko, eta bakoitza bere ekarpenak aldauen eni eta nahi dauen enian egin ahal izateko. Kanpontik be baliabidea gabitz eskainketan, zuzenian partez badu hartzen be, nolabait jarraipen bat egiteko, prozesuan inguruan. Eta nik uste dut, oso emankorra dabiela izaten, parte hartzaileak be, gurakonek eta uste dut hola dela, zainduak be sentitzen diala, eta bai dabitzela euren partetik asko jartzen be baita, orduan, zentzu horretan be baita eskertuta. Musika eskola, Lizaro, kiroldegia berritu zenuten, aurreko agintaldian, musika eskola berriaren agintaldia izango dau? Horretan gabitz, aurreko legalixan hasi ginen, prozesu batekin, apurtxo bat, diagnostiko bat egitea nahi izan, aurrera begirako erronkorraik zeintzu zean definitzeko, adibidez, eskaintza pedagogikoa edo gobernantza, eta horren aritik, bihar horraik identifikatuta, zer nolako espazioak bihar zian jakiteko. Prozesuekin hasi ginen, bertan bera itxi behar izan zen ala eskatuta, apurtxo bat, prozesutik kanpo, kasu honetan EAJak beste proposamen bat eskatu ebelako, eta apurua kutsu politikoa hartzen hasi izan, eta zuzendaritzatik ikusi eta bai, egoila hauteskundea gerturatzen ari ziala, eta nahaztea ezalako nahi, bertan bere izan, eta oin berriro hasiko gara horrekin. Aurrekontua badako horretarako, eta prozesuakin jarraituko dugu. Beraz, prozesuari berrekingo diozue, baina aurrera biderik gaur arte ez da egin, orain berrekingo diozue prozesu horri. Hori da, ontzen hasiko gara berriro. Eta kokalekua eta ez daude oraindik zehaztuta. Ez daude zehaztuta. Aztertzen behar duzue. Hori da, momentuz da nahi irekitzea dau eta joango gara pausuak emuten. Tira, ari gara, hainbat kontu aipatzen, baina herritarrei, oraingo honetan ere, galdetu diegun oski, eurek zertzu ikusten dituzten herrian hobetu edo aldatu beharrekoak, eta hona hemen, Inigo Barrenak jasotako proposamenak. Oraingo honetan, Oñatin hobetu beharrekoei buruz galdezka ibili gara herritarrei. Ea zer esaten duzuen? Ni uste herri danetan zerbait falta dela, eta Oñatin pentsatzen dut falta diela gauza batzuk, ez? Adibidez, komun publikoak, auzotan,
Bidegorrian. Bai, ikusten dut duixen bat, gazte hiri behira badagoela laguntza, bai da bizten muten emantzipazioarako laguntza hori, baina alde beria bai ikusten dut aukera gutxi dagoela jende independentziateko orduan, bigarren etxe bat topaiteko orduan eta azteko norberak bere bilbidea. Ordan zentzu hortan, laguntzio mutikin batera eskaintza joxe mutia eta borratabaniko zabalo bat egotia zentzu hortan. Autobusok. Hori dau gaizki. Zate muten dau, ez dakit nun gauzela. Autobus bat hartu, beste bat hartu. Hori oso atzetik gauze, Oso atzetik. Nik faltan botatzen dutena aspaldi edo gaina kanpoko pilotalekua estaltzea. Eta pausatik gauza askotarako oso balio da. Naiz da estaldura hori igual izan beharko zen egunen baten atza lehenera bueltau behar bada gauza eroso bat ipinitza. Hombre, nik usten diat, hobetzeko gauzak egongo dira, baina momentuz nik usteet dijoan bidean, eta aurrea hainbat proiektu daude eskuartean dauzka udalak, hori, herriai entzunez, aurre egiten, momentuz nik hola ikusten diat. Bortxe, oinatiarrek esandakoak, bira hainbat eskakizun, ohikoagoak izan daitezkeenak, herri denetan gehienetan errepikatzen direnak, beste batzu, kasuan kasu, kaso ideia berritzaileagoak edo izan daitezkeenak. Esate baterako, etxe bizitzen kontu atera du ez da horre gazte batek, eta galdera da, oinatin emantzipatzeko, oinatin etxe bizitza bat topatu gura duenarentzako nola dago, zaila dago? Ni uste dut erraz ez dauela eta bai dela eraso orokortu bat, eta hortik apurtxo bat, beste erakunde batzuk eta martxan jarri dituzten legiak, Egisa da, geuk be asmoa dakula urratzak emoteko etxe bizitzan alorrian, aztertuko ditugu lege honaik, ze planteamentu egiten dauen, oinatirako baliagarriak izan aldien ala ez, balorazio bat egingo da, baina bai hasiko ginateke lehendabaizi segurazki etxe bizitza gutzen, inventario bat eguneratzen, alokairua aipatzen da, uste dugu alokairu hori bideratzeko formulak berraztertu behar diala, oingotatik aparte, hortan konpromiso hartzen dugu hori beste buelta batzuk emuteko. Uste dugu birgaitziak sustatzia eta kanpaina bat egitea badagokigula, azkenian etxe bizitzako purua, etxe bizitzako pururik ez da falta, oda etxe bizitzak badauz, utzi dauz, eta horrek apurtxo bideratu behar da. Batzuk egoera egokixauean egongo dira, bestatzuk zaharkituta egongo dira, eta horre nustot birgaitziak lagundu dezakela, ez? Eta, apurtxo bat bide horrek jorratuko ditugu, eta, Arritxarrak aipatu dauen moduan, diru laguntzorre bideratzen joango gara bai emantzipaziorako, eta bai gizarte zerbitzutatik, hileko alokairu hori ordaintzeko zailtasuna dituztenei laguntzak ematen jarraiketako. Kanpoko pilotaleko estaltzea, pentsatu duzu alakorik, ala ez duzue aterpedun toki faltarik ikusten herrian? Uste dugu pilotalekuak dakogun altxor eta ondari historiko badala baita, eta estaltziak horre galera batzuk ekar lezakela ez, eta gainera batentu sartu beharreko neurri bat izango litzatekela momentuz, ez dugu horren inguruko hausnarketa sakonik egin, baina izaera pribatua dako bere horretan baita, eta ikusi beharko da horrela begira momentuz ez dugu hausnartu serioski. Komun publikoak egon badaude oinatin, baina hor herritar batek batzu faltan botatzen zituen, eta kokaleku posibleen artean auzoak, bidegorriak aipatzen zituen. Bai, orain dela ez asko, eta esango neke aurrekontu parte hartzaietatik eratorritako pare bat komun jarri ziala, bata eola bartan, horre gisa da, ibilaldirako gune bat dauela, jende asko pasiboan ibiltzen dela, eta hor gune bat proposatu izan da jarri da, eta besta bat munazatekin, justo baita bidegorrixan aldamenian. Ontsen beste bat egokituko da, eta hau izango da urtsorrotarako gune horretan egokituko da beste komun publikoat, hobe aurrekontu parte hartzaietan irten den. Orduan, poliki-poliki, bagoiaz, nik uste dut gehitzen, biharra identifikatzen da leku horietan. Eta gaur egun daudenei, erabilera egoki ematen zaie? Bai, esango geke erabiltzen diala, eta momentuz egoki, bai.
beharrezkoak ikusi ditugu bai. Tira, bidegorriak aipatu ditugu eta justu ere bidegorriekin lotuta Torre auzotik Zainartura arteko zati egitea aurre ikusten duzu, ezta? Noizko? Bueno, justo proiektu hori beda Next funtsetatik diruz lagunduko dana. Beraz, aurre proiektu bat geneukan egin ja, eta hori zehazki ontzen jarriko gara baita eguneraketa bat egiten, eta albezain pronto martxan jarten. Next funtsetatik datozen diru laguntza horreik edo proiektu horreik 2026ko bukatutzat eman behar dira, hortaz, hortengo urtia eta horrengo urtia eukiko geke hori martxan jarteko. Eta behin hori eginda etorriko da besterik, baduzu identifikatuta oinatiko bidegorri sarean bestelako hutsuneren bat? Baina ikuste dut poliki-poliki bagoia zela bide hori osatzen, ez? Eta apustua gainera hori da, ez? Mugikortasun iraunkorreko aldeko apustua egiten dugu, eta uste dugu bidegorriak horren alde egiten dagoela. Hori hola, aurreko legealdi izan be, lezezarrirako bidea be egokitu geben, Torre auzo bertan be, segurtasuna bermatzeko bidegorri xana, horko zubizian be egokitzapen batzuk egin geben, eta horrera begira be bidegorri honekin, eta beste tramo batzukin osatzen joatia nahiko genuke. Hor, aipatu beharra dago baita, gaur egun trafiko handia jasotzen dauen beste gune badauela, eta dela bide horretako errotondatik askoa gainerako bide hori, eta horrako be, proiektu bat egin berri dugu, aldan heinean egikaritzen fateko aurrera begira behintzat. Garraio publikoari buruzko keixa bat ere entzun dugu, eta horretan hain justu, egoera hobetzeko eskatzeko, Debagoieneko alkate guztiek ere bat egin duzue kasu honetan, lehen hasieran aipatzen zenuen ez da, eta hau da, kasuetako bat. Zuen eskakizunen artetik zeintzu dira lehentasunak, eta ze puntutan daude harremanak Foru Aldundiarekin? Lehen bilera bat izan genuen Foru Aldundiarekin, eta ontzen martxoan 18an, bigarren bat izango dugu, eta hor puntu ezberdina dauz, ez? Alde batetik, ikusten duelako gabeziek dauzela, gaur egungo lineatan, oinatin kasuan baita, ez? Azkenean, lotura asko ez ditugu, eta San Prudentziara bideratzen ditugu gehienak, hortik beste lotura batzuk egin ahal izateko. Horrepatzen zuen ez, autobus bat hartu, beste bat hartu. Hori da, batetik bestera aldatu beharra izaten da. Baina askotan gaur egun zer gertatzen da, ordutegiak bere horretan bez dirala betetzen, orduan bat eta bestien arteko lotura horrek be galdu egiten dira. Badauz gaur egun be gabezia batzuk hobetu beharrak. Orduan, alde batetik eskaera joango da, eskualdeko herrixak aztertu ditugu bakoitzak euran bilarrak, zeintzuk lirateken lehentasunak, horrein mailakatze bat egingo ditugu, eta horreik aurkeztuko ditugu, alde batetik maiztasunen inguruan egongo da, linea berrixen proposamenak bebaita, eta ez eskualde mailan gure arteko lotura, baizik eta hortik aratago be, eskualdetik beste hiriburutara ditugun lotura horrek be berri ikustea. Ez hori bakarrik, baizik eta, arduratzen dauzun beste puntu bat bebaita da, segurtasuna eta gaur egungo autobusen egoerak, ez? Lehenengo bilera horretan be, aipatu geben zein zan gure kezka, ikusten gelako inzidentzia maila oso altuekin zebiltzatela azken aldixan, eta horren inguruko jarraipen bat eskatuko dugu, eta ikusiko dugu ze aurrera pauso eman dian. Eta gero, espero duguna da, aurtengo urtia be izatea purtxo bat, honen inguruko jarraipen bat, eta planifikazio bat egiteko gunia, ez? Gu azkenean eskualdetik, nahiz eta aldundixan eskumeneko garraio publikoa dan, gu prest gauz, esku bat botateko eta bide lagun izateko, azkenean herritarren onurarako, ez? Edozein kasutan, Aldundiarekin aipatu duzu, bilera egitekoak zaretela, astelehenean hilak 18. Hori da. Aparkaleko aldetik, ez dakit ikusten duzuen olabaiteko, hobetzeko, aldatzeko, gehitzeko beharrik oinetin hor, aparkaleko disuasorioa aipatu duzu lehen zein da asmoa? Bai, hobe aurreko legealdixan ingeben azterketa bat izan zen, apurtxo bat mugikortasunari lotutakua, joera ikusten dulako zein da, ez? Azkenean, herrigunia kotxez ustea da helburua, oinezko hiri eta bizikleteri lehentasuna emuteko, eta horretarako, argi dau, herrigune inguruan, aparkaleku egoki batzuk behar ditugula. Azterketa horretan, erabilerak gaur egun ditugun aparkalekuen erabilerak aztertu dira, eta sistemaren erabilera bebaita, eta etorkizun batian, horrelako aparkaleku disuasorio baten biharra bebaita. Hau da, estrategia oso baten baitan doian proiektu bada,
kasunetan, Next funtsetatik be horren egokitasuna ikusi da, hortaz, parkeleku disasori hori martxan jarriko dugu, eta proiektuak ingabitz gaur-gaurkoz, baina esan dako moduan beste estrategia baten baitan doia, eta aurrerantzian eta sisteman, eta joango gara egokitzapen batzuk egiten. Tira, entzun ditugu, ez da, mikrofono horrean herritarrek esandako hainbat, baina badakizue ikusentzuleok baduzuela beste modu batetara gurean parte hartzeko aukera, izan e-mail bidez, izan WhatsApp edo Telegram bidez gurera mezuak bidalita, eta jaso ditugu, izan oraingo honetan ere halako batzu. Herritar batek galdetzen du noizko izango den Arantzazu kaletik Berezaorako espaloia. Bai, ontzen ari gara baita horren exekuzio proiektuarekin. Azkenian horrelako lan bat egiteko, aurrelanketa badago, aurrelanketa horren bideragarritasuna be aztertu zen, eta onja exekuzio proiektuan gabiz orduan, lehen da biziko puntu hori da, eta hortik aurrera ikusiko dugu noiz jarri aldan martxan. Eta beste batek dio, zergatik jason behar dugu oñatiarrok pintabaz eta pankartaz betetako hiria, zikindu eta ondore monumentala kaltetzen duena. Zergatik ez du udalak ezer egiten? Nik esango neke udalak bai egiten dauela, eta hau apurtxo bat lotuko neben, horreko osoko bilkura baita, EAJak honekiko emozio bat aurkeztuen, da nik uste mesaldia antzerakoa dela eta lotu lehikela. Guk uste dugu, ondaria udal gobernuak bai zaintzen dauela, ondaria zaintzea ez da soilik pankartak, kentzea edo paretak garbitzea, hori ere egiten dela, baizik eta ondare materiala dau, inmateriala dau, eta hartzen dian erabaki txiki eta handi guzti horrein artian dau, da egiten den apustua. Orduan ez neke jarriko zalantzan, udalak kasunetan da udal gobernuak ondarearekiko eta bere zaintzarekiko egiten dauen apustua, eta horrekiko, maiztasun konkretu batzu dauz, garbiketak bideratzen dira, eta nik uste dut kasu batzutan, pintak eta iraingarriak eta saltzen dian momentuan kentzen diala. Orduan, noski kontutan daukun gai badala eta horretan ari garela. Eta injustu ere azken osoko bilkuran sentsibilizazio kanpaina bat egitea ondo ikusiko luketela adierazi zuten jeltzaleek, nola ikusten duzu udal gobernutik? Bai, esan dakoa, nik uste dute, mozio horretan kontra aurkeztu ginen, izan be, bertan aipatzen zian eta egiten zian bai eztapen batekin eta tonuekin ez geuzelako bat. Horrek ez dago esan nahi, horrera begira egin beharko dian eskuhartzetan eta lehenengo fase bat kontzientziazioa edo sentsibilizazioa ez danik izango. Baina uste dut horren be, oinarrisa zein dan izan da horren emaitza eta horren helburuak ezberdinak izan aldiala, ez? Orduan, sentsibilizazio edo kontzientziazioan alde bai, nik uste dut hori edozein esparrutan egokisa dela, beti be planteamendua egokisa baldin bada, ez? Oñatiko termiten mapa osatzeko zerbitzu espezializatua kontratatu duzue, arazoak atzeman dituzuelako? Guneren baten ikusi dugu termiteak badauzela eta hori hola, bazterketa hori bideratzia erabaki geben, ikuskapenak egingo dira, batez be, egurrezko erekinak dituzten herrigune historikoko etxe horietan, bertara joan beharko gara, lehenengo bilerak egin ditugu, eta ikusi beharko da ze egoeratan dauzen, degradatzen hasita dauzen, eta horren arabera planifikazio bat edo ekintza plan bat egin beharko da. Egisa da baina, epe luzeko izango dela segurazki, baina horrekin hasita oso baita. Hori da, behin mapa hori osatu eta etxebizitza horien egoera zein den ikusita erabakiko dira hurrengo urratsak, edozein kasutan alde zaharrean kontzentratzen da egurrezko egitura dune etxebizitza gehien eta etxe partikularrak dira ala bestelako izaera dunik ere badago. Orokorrean esango deke etxe partikularra diala, eta bai azkenean egurrezko egitura dauen lekutara joaten dira, orduan horrei dira momentuz lehen etxeko genekena eta ez dakitena da gero beste edapenik eukiko dauen, baina momentuz arreta hor jarriko dugu bai. Komertzioei buruz ere galdetu nahi nizun, zer moduz dago komertzio Oñatin, zein da egoera? Egoera nik uste dut herri askotan moduan ez dela igual gurako gekena, ez? Azkenean, bai ikusten dugu argi eta garbi komertzioak ezelako onura dakarren herrixari eta herritarrairi, zuzeneko arreta ematen dozkulako, konfidantza ematen dauelako, zerbitzu gehigarrek ematen dauelako, harremantzeko bide badalako, azkenean,
bueno, erreixa bizi berritzen dagoelako, eta zela ez horren atzian be familia askon diruzara erabe badauzelako. Ordan aberastasuna dakar. Egisa da baina, bueno, gizarte aldatzen doiala, kultura aldaketa badakar, eta hor, zailtasunak ikusten ditugula komertzio barrixak zabaldu edo mantentzeko, ez? Joera da justiz kontrakua. Zentzu horretan, udalak konstiente da hauen egoeraz, eta hor, baliabideak eskainiko ditugu, apurtxo bat komertzioi oinartien mugan diru laguntzak bideratuz, formakuntzak, egoera barrixe edo itxura barrixai egin beharreko egokitzapen horretan bide lagun izateko, sentsibilizazio kanpainak, ikusten joango gara, nolabaiteko emaitzak ematen ditun guzti honek. Hori da, ez da horretan badiar duzu zein da dendarien partetik jasotzen duzuen feedbacka? Dendarien aldeko feedbacka egian esku hartze ezberdinetan nik uste dut positiboa izan dela. Positiboa da, eragin positiboa dakolako, baina osotasunien orokorrian ikusita ez, badauko mertziarekiko alako gainbere esate igual lartxo da, baina bai ez, tendentzia bat orokorra dana ikusten da, orduan horri buelta ematia, ez da erraza. Egin dian esku hartzetan ikuste dut erantzuna positiboa izan dela. Duela gutxi, kaleratu dugu Goienan bertan ere reportaje bat, Oñatiko estanko batek 100 urte bete dituela eta halako albisteak geroz gutxiago. Geroz gutxiago, eta gero irokin izketan bezan dozu ez, zelako gogorra da baita ez, komertzioen lana, ordute gixak, orduan, esfortzu bat eskatzen dauela ez, eta, postasuna bai, baina eraberian baita, atzeti dagoen lan guztixa. Eta guztia izaro kontuan izanik, Oñati herri turistikoa dela, horrek lagunduko du komertzioari dagokionean ere. Bai, azkenean turismoak badako alde positibo hori, ez? Eta bisitariak herrixan baldin badauze, herrixan kontsumituko daue, eta horrek bai komertzioari, ostalaritzari, onura dakartza ez, eta hori da bilatzen duguna baita turismoa bertara erakarriaz. Turismoa aipatu dugu, herri turistikoa dela, eta horrek aitortza ere jaso du, ezta? Duela ez hainbeste Nazio Batuen turismoaren mundu erakundeak munduko herri turistiko onenen artean sartu zuelako. Ze ezaugarri ditu Oñatik izaro izendapen hori irabazteko? Nik uste dut Oñatik balibide asko dakola, ez? Esan duna, apurtxo bat herrigune ikusten modu zuen, ondare historiko-kultural asko ditu, elementu asko ditu, auzotara joaten bazara, ingurumenak berak eskaintzen dutzu beste baliabide batzuk, mendiz inguratuta gauz, hau da, kulturaldetik, historialdetik, ingurumen aldetik, eskaintza zabala dako, eta herri ertaini izatian be, eta hori, guk nahi dugun moduan bideratu ezkero, tamaina hartuta, jasangarrizia izan deixen benetan, nik uste dut bizitarientzat ikaragarri politia dela, ez. Horixo galdetu nahi nizun, nola bideratu nahi duzue? Azkenean gure apustua argisa da, ez, eta nolabait bai ikusten dugu argi, turismo jasangarri hori nahi dugula, herrisa bere mugak ditulako bebaita, eta datozen bizitari horraik, eta gure herriko herritarrak, eta bizitzan nolabait oreka bat bilatu behar dugula. Masifikazio bat ez dugu nahi, horrek azkenean kaltiek ekarriko dauelako, ez. Orduan, sari honen inguruan be, ez geben gura hoi hartzun larraien mutia, bez? Orduan hor saiatu gara apurtxo bat kontentzio lanak egiten, hau da, onura dakar sari honek, baina guazen apurtxo bat hori be mugatzera, eta orain arteko egiten gabitzen lanari jarraipen emango xau. Hori da, ez da, aipatu duzu, ez da pixka baten neurri hartu nahi izan diozuela sari honi. Igarri da esate baterako aste santuko erreserbei begira gora egin dutela? Orokorrean esango deke, azkenengo datuen arabera eta Eustateri begiratuta, 2019tik ja apur bat berreskuratu dela turismoa edo bizitarien kopurua eta inkluso onditu egin da, ez? Oñatin kasuan, estadistiken arabera, EAE eta Gipuzkoako bataz bestekotik gorako bizitaria jaso ditu Oñatik. Egisa da, aurreko urtetik, 2022tik 23 bitartean be igoera bat egon dela, nabarmena, igual 143 edo izan da, baina batez be hori insersorako arantzazura joan diren bisitarien kopuruak handitu dago asko, ez? Orokorrian ikusten du igoera bat badauela, momentuz neurrizkoa dana, eta ondiokan be gehitxu hau jaso aldauena. Honekin lotura dako nala ez, fango gara ikusten dute urrengo hilabeteetan be baita,
baina esan dakoan, nik uste dut jasangarria izan daixen, gehiagizko horrek ez ditugula nahi, ez da. Eta turismo bulegoa leku aldatzeko, unibertsitate zaharrera leku aldatzeko asmoak aurrera jarraitzen du? Aurrera jarraitzen dau, horre unibertsitatearekiko bi proiektu geneuzkan, momentuz, apurtxo bat aldundian zain dauzenak, bata esan dakoa, turismo bulegoa unibertsitateera eramatia, azkenian, nik uste dut, kanpoti datorren edo bisitariak, erreferentziasko gunia unibertsitatea dela, eta bertan turismo bulegoa egokitziak, onurak dakartzala, eta bebaita unibertsitatea behari ez, beste zaintza mota bat eskaini aldotzagulako. Hori alde batetik, eta bestetik bebaita asmoa geneukan, apurtxatu unibertsitatea, herrira bez zabaltzea ez, eta ikasketa gune batzuk, eta formakuntza gune batzuk zabaltzea. Esan dako moduan proiektuak hor ditugu, eta apurtxo bat aldundixan zain gauz, azkenean eraikina aldundixan adalako, eta berak beste proiektu batzu ditu hor, eta aberzela ustartzen ditugun dana. Turistak ez dakit, baina gehien oinatiarrak eta baita beste herri batzuetako jendea ere batzen ditu usakok, ez da, bertako putzuak. Azken udan baina etzen, egunero bainatzerik izan bertan, E. coli bakterioaren konzentrazio maila altuegia zelako. Udala bera ere ibili zen ez da horre, kalitate neurketak egiten, arazo horren oinarria aztertzen, uda iristeko falta dira, oraindik ere hilabete batzu, baina neurri berezirik hartzea pentsatuta duzu aurtengo denboraldira begira? Bai, apurtxo bat kokatziatik, horre COVID gara izan zala eta usakon erabilera, edo usako zabaldu izateko herritarrei, naia de registroan sartu beharra izan genuen, ikusten gen hori beharrezkoa zala, izan geuzen garai horretan, bintzat gutxinek egune bat izateko aizialdirako, ez? Erregistro horrek ekartzen dagoena da, analitika konkretu batzuk eta baremo batzuk bete beharra. Karo, erreka bada, horre ezin klorazin horrekin, gune natural bada, horren edozein elementuk bertako egoerak aldatu dezake. Bi urte horretan gora berak izan dira, analitikak egin izan dira, eta gisa da horrek urtean, purtsu bat okertxu joan zala, eta esan dako moduan aste batzuk itxita mantendu behar izan ziala. Aurrera begira, erregistro horretatik irtetzea erabaki da, eta eurau behalaxa ikusi daue egokizena, izan be, erreka batek oso zaila dakolako horrelako baldintzak betetzia. Hori horrela, guk udal moduan jarraituko dugu tartekako analitika horreik egiten, izan be, udazken aldera egin zen analitika eta azterketa jarraikortasun horrekin be, etzan konklusio konkreturik etara, etzan iturri edo E. coli foko nagusirik aurkitu. Orduan, aurrera begira be, egingo dira azterketa batzuk, lehen da bizi, gure erreken osasuna bermatzia be nahi dugulako, baina egisa da, gune naturala izan da, bezingo dula eunekun bermatu. Orduan, tarteka herritarrei joango gara esaten zein da egoera, eta eronorberak erabaki dezala, bainua hartu, bala ez. Baina printzipioz, bainua lasaitasunez hartzeko moduan. Bai, nik uste dut azkenengo urte guztian bezalaxe. Arauzko estaturako esleipen berria martxan dago, okerrezpanago, inor aurkeztu da deialdira? Azkenengo deialdi honetara ez da aurkeztu inor, eta, ontsen berriro oinarrixak berrikosiko ditugu, bertako auzotarrekin, arauzko auzotarrekin, eta berriro jarriko da deialdi izan martxan. Gaur-gaurkoz, zein da, Oñatiko landa auzoetako egoera, ze harreman duzue, bertako auzo alkate, biztanlegoarekin? Nik uste dut harremana oso zuzena dela, egunerokoa bez dakit, baina nik uste dut bertako auzo alkaten bitartez batez be, harreman zuzena dauela, ez? Horbe bere egunean aurreko legaldexan forua, auzo alkaten forua berreskuratu zen. Urtean 3 bat bilera gutxi gora bera egiten dira, eta bertara teknikaria eta zinegotzea be joaten dira. Bertako biharrak hausnartu eta zerrendatzeko, ez? Eta, horbe azkenian udalak apustu bat egiten dau landagunetarako, ulertzen dugu landaguniak herrigunia bezalaxe, antzerako zerbitzuak edo berdintxuak izan behar dituztela, beste egoera bada, beste behar batzu dauz, baina aldan enia mintzat, bertara be dirua eta baliabideak bidaltzia da eta eskintzia da gure helburua.
Energia kontuei helduko diegu segidan, eta kasu honetan, proiektu eraldatzaileen artean, oinargi eta onaro aipatu izan dituzue oinatien, ezta? Energiaren gaineko plana ere egina du udalak, eta ekimen batzu ere egin dira dagoeneko, energia bulegoa zabaldu, LED argiteria ipini, beste urrats dituzue aurre ikusita. Bai, hori da, nik uste dut azkenean trantsizio ekologikoan energia funtsezkoa dela, energia berriztagarriak, energia kontsumoa murriztia, eta zentzu horretan, aipatu dituzu batzuk, batzuk energia murriztera joango da, LED argiteria aldatzea, argiteria LEDera aldatzea, eta aurtengoan 500.000 bat euro bideratuko dira kale argiteria aldatzeko, eta beste instalazio batzutako argiteria aldatzeko, birgaitzetan efizientzia energetikoan inguruko kontzientziazioa zabaldu baita, eta guk geure erekinetan alaxe bideratuko ditugu. Eta bestaldeia sorkuntza berrixak, plaka fotovoltaikoen instalakuntzak teilatuetan, kiroldegirako proiektu bat badaukagu, eta bestelako azterketa batzu baita. Hor, beste puntu batzuk kontutan hartzeko baita, eta uste oso garrantzitsua diala, bata izango litzake energia komunitatean sustapena. Hori guk geure asmotan bagen neukan, etorkizun batean bideratzeko, baina horre kontu parte hartzaileetan irten dabe baita, orduan horrekin behaziko gara, eta beste bada merkaturatzaile propioarena. Iritsiko da hori? Hori iritsiko da, bai, egisa da, merkatu oso arautua dela, beraz horre dozein aldaketa oso aztertua izan bila da, pausoz pauso, eta gabitz, aurrera pauso batzuk eman ditugu, orduan ez epe oso luzean ikuste dut horren berri emuteko gai izango garela bebaita. Eta proiektu eraldatzaile ez ari garela, onarok, bertako telekomunikazio zerbitzuak, ze pixu du gaur egun herrian? Nik uste dut proiektua edatzen da bilela, hor azkenean, beste eredu bateko apustua ikia gura geben, beste eskaintza bat herritarrei emutia, eredu justu haua, aurrez aurrekoa, espekulaziotik kanpo baita, eta zentzu horretan ikuste dut, herritarrek onura hori ikusi dauela, eta proiektua babestu dauela, ez? Gaur-gaurkoz, 775 bat bezero ditugu, eta hondekan, aurrera begira beste proiektu batzuk esku artean, hori hola, gero eta baliabide gehiago bihar dira, eta teknikari bat kontratatzia aurre ikusten da orduan. Nik uste dut eskertzekoa dela baita herritarren babesa, eta konfidantza, eta proiektu aurrera doia. Bezero kopurua goraka doa. Goraka doia, bai. Euskarara etorrita, zein da Euskararen egoera herrian, zer diote kalera bileraren azken datuek? Azken datuak manejatzen ditugunak UEMako datua dira, 2021koak guretzako apur bat erreferentzia dianak, eta ikusten da Euskararen maila nahiko altua dela, azkenengo 40 urtetan 2,5 puntu uste dut igo dela, azken 10 urtetan 1,9. Orduan, Euskararen ezagutza importantia da, eta Euskalduntza indizia uste 182 bat dela. Importantia da, bai ikusten dena da, lehen hizkuntza bezala Euskara edo etxeko erabilera hor puntu batzuk jaisten dela. Orduan, ezin garela erlaxatu argi dau, guk euko da moduan apustua egiten dugula gure herrixa euskeraz bizitzeko, eta hor, zer esan oso ondisa dako, herri mugimenduak, eragileak, Euskaran inguruko eragileak baita, auzo jaixak, auzo jaipila baditugu, badanak euskeraz aritzen dira. Orduan, gure aldetik, eurak martxan jartzen dituzten ekimen guzti horrei danak sustatu, bultzatu, eta bai, geure aldetik, arreta jarritea dakula apurtxo bat gaztetxoen genengan, nerabengan, ikusten dugulako teknologia barrixekin eta sarrera oso zuzena dako beste eduki batzutara, orokorrean gazteleraz dauzenak, eta horrek eragin negatibo bat eukileikela, ez? Orduan, horra bideratutako ekimen bat martxan jartzea horre ikusten dugu. Herritar batek eskatuta alkate guztiei egiteko galdera ere jaso dugu, eta egingo dizut, zuri ere. Zenbateraino erabiltzen da Euskara udaleko lan saietan barne komunikaziorako, eta ze bitarteko erabiltzen dira Euskara ulertzen aztutenekin? Esan behar da, oinatiko udalian Euskara dela, erabiltzen den hizkuntza euneko esango geke geure artean.
gisa da baita, horra sarbidera eta hautaketa prozesuetan eta danari eskaketa sakola euskara maila, bakoitzak bere maila ezberdinetan, baina ulermena behintzat bermatuta egon beharko litzakela, eta guk horixen erabiltzen dugu momenturen batean, gaixan konplexutasunagatik edo ez bada ulertu edo dana dalakoa, beste azalpen batzuk emoten dira edo beste bitarteko batzuk eskaini, baina esango eke udal mailan euskaraz egiten dela. Hori langile aldetik, politikarixen aldetik, justo legealdi honetan badago zinegotzi bat, oposizioan euskara ez dauena ulertzen, eta horretarako aldi bereko itzulpen zerbitzu bat jarri dugu martxan, bai batzorde eta osoko bilkuratarako. Gastu estra bat badakarbe, gura apustua dalako euskaraz egitekoa. Futbol zelai berria, non eta noizko? Hori be aurreko legalditik datorren kontu bada, azterketa bat egin geben kokalekuaren inguruan, eta hor ikusi zen apurtxo bat, kostua zenbatekoa izango litzaken. Ikusten dugu enbertzen oso potentia dela, eta gaurkoz, ezingo dana martxan jarri, tarte bat etxibiako dana. Hori horrela, gaur egun dagoen futbol zelaia asko gainekoen, hor inbertzioak egiten gabitz, gunia, aliketa egokixena izan alizateko. Baina hondekan tarte bat itxaron biako da. Tarte bat itxaron beharko da, zenbat denborari buruz gabiltzizketan? Ez naiz gai momentu honetan esateko, beste hainbat proiektu beba dauzelako, eta apurtxo bat elkarrizketan hasiera joan da, nik uste dut oreka bilatu behar ditugula bebaita, alor ezberdinei erantzuten joan alizateko, orduan, ikusiko da, baina momentuz beste proiektu batzuk ditugu esku artean. Ikusi egin beharko da beraz, proiektua bera ere zein izango den. Hori da. Aloñamendi Kirol Elkarteak 75 urte aurten, momentu honean dago? Nik esango neke baietz, 75 urte ez da edo zer gauza, urte horren potentia da, eta aurreko egunean komentatu gabena, ez da, nik uste dut kirol eremuan soilik ez, beste alor batzutan be tremendako onurak dakarrela herrixari, ez da, ekarpen oso ondisa egiten dauela, kirol eziketan, ohitura osasuntsuetan, eta aparte, elkarlana, beste eragilekiko, zaretzian, izaera komunitate hori indartzian bebaita, eta nik uste dut urtez urte be eta egokitzen be jakin izan dagoela, eskaintza berrixak emanez edo emakumen ezarrera hori be bermaketan. Orduan, nik uste dut zoriontzekoa dela, eta eskerrak emutea bebaita egiten dagoen ekarpena, azkenian herritar asko mugitzen ditu, modu batera edo bestera, bolondrez da bilena edo kirola praktikatzen da bilena, eta esango neke aurtengo ospakizun horretan be, gurako dauela nolabait be hori erakutzi momenturen batian. Herri kirolaria da Oñati? Esango neke oso kirolaria dela bai. Urteurren horrekin nahi justu ere itxitzat eman duzue, asteburu honetan bertan egindako zuhaitz landaketa zikloa, ez da 23 urteren ostean. Helburua betetzat eman da, zein izan da helburua? Helburua nik uste dut helburu ezberdina dauzela tarteko, eta apurtxo bada gure ingurumena zaintzia, azkenean biodibertsitatean apustu egitea, gure zuhaitz propioak, bertakoak, tokikuak, horraik indartzia, eta kasurnetan bebaita, saiatzen gara da landaketa horrekin bebaita, aurrako parte hartzia eta sentsibilizazioa egitea, ez? Ziklo baten amaiera izan daiteke, baina gisa da, aurrera begirabe horrelako esku hartzeak egingo diala, ez? Eta ez horiek udal mailan baizik eta ikastetxetan eta be, agenda 30 barruan eta bestelako batzutan be, alakoak egin diala. Orduan, nik uste dut honek modu batera o beste batera jarraipena be izango dauela. Baina momentuz, zikloa bera ixtea, arrazoiren batengatik erabaki da? Ez, azkenian programazio kontu batzu dira eta fase honetan itxi dugu, baina esan dakoan aurrera begira, beste modu batera be jarraikortasuna. Tira, ondo iruditzen baldin bazaizu, izaro saioaren azken txanpara gerturatzen ari gara, eta herritarrei emango diegu hitza, ea zer ikusten dioten ona Oñatiko herriari. Zer da Oñati errantzat, Oñatin bizitiak dakon onena, hori be galdetu du, eta guazen ikustera erantzunak. Lasai, bizigariela. Autobusa hori gaizki dau, baina bestela, ondo gu. Nik uste danetik hemen topau ekela, eta zentzu hortan herri txikina
ez izanatik erretxikinan esentzia hori bakola, eta gero bai ikusten da hori, Gaztiape zentzu hortan, gehoz da jai gehiago dauzela, gaur hemen Santa Mainako eta beste jai batzu be aurrera eruan bidela, eta zentzu hortan auzolan hori bai ikusten da dagoela, eta aurrera behirako hortan be nik uste, auzolana beste modu baten bideratu ezkeo gauza asko lortu aldiala be bai. Lasaia, herri egokia, inguratuta naturakin, nik uste gauza asko dauzkala. Gauza asko. Lasaixa, transporte aldetik ondo da, ez dut uste, oinati baino herri txarroak seguru duzela pile bat, oinatin oso gustera bizi gara. Bertago jentia, eta, ingurua bai, oso ondo da. Tira, Izaro, ez dakit ezer gaineratu nahi duzun? Nik bat iken dute herritarronek esandakoakin, uste dute herri oso lasaixa dela, aukera asko emuten dauena, eragile eta herritar asko mugitzen dabe baita, ez? Eta hor sortzen dian ekimendanekin aukera asko daku kultural horrian edo bestelakoetan. Orduan, daneti dako, ez? Herri txikinen edo ertainen lasaitasuna, baina eraberian be baita, eskaintza zabala. Eta nik uste dut, bat iken dute esandakoak. Jaiak aipatu ditu gazte batek, baita zuk ere lehentxeago ez da uzuetako jaiak, estatistikek zer diote, debagoienean alako jai gehien duen herria izango da. Nik uste dut bai ez niz hasi kontaien, baina esango neke bai ez bai. Ja apirila bukaeratik hasten gara eta oinatiko jai nagusitza bukatu arte, isa aztebururo zerbedako gota, horrebe tremendako aberastasuna muten dozko. Tira, Izaro, galdetu nahi nizun agintaldirako asmo nagusienak zeintzu izango diren ere, momentuz hainbat kontu aipatu ditugu, hainbat urteetan luzatuko direnak, baina nagusiki kurtso politikora lotutakoak ere izan dira, agintaldiari berari begira jarrita asmo nagusiak zeintzu izango dira. Bai, hor azkenian aipatzia, izarela ezberdineko eskuartziak edo proiektua dauzela, ez batzuk epe motzekoak izango dira, eta agintaldixan bertan ikusiko ditugu emaitzak, besta batzuk epe luzerakoa dira, eta hasitxo bat landatu ahal izango dugu bakarrik, eta alor askotan, alor askotako proiektua dira, ez? Orduan, danak aipatzia zaila da, baina batzuk nabarmenduko bageben, apurtxo bat, gaur batzuk jalen irten dira, ez? Baina, etxen kontu hobe baita, ez? Kasuz esango pa, etxe bizitzaren alorrian urratzak emutia, zaintzan inguruan be baita, zaintza ereduan inguruan sakontzia be gurako geke, horre baita harrera plan bat egiten gabitza, harrera plan komunitarioa izatia, berdintasunan lorrian be baita, urratzen duak emutia gura dugu, eta hor, emakumen etxia be bitarteko eta tresna biharrezkoa izango da horretarako. Neraben osasun mentalian be, osasun mental hori hobetzeko be neurriak hartzia gurako geke, tokiko elikadura, azpiegiturak, ditugun azpiegiturak berriztu edo baten batzuk berrizak egin, irisgarritasun fase ezberdinak, hezkuntza lorrian be, hezkuntza komunitatea indartzia gurako eke, lehen aipatu dugu baita, unibertsitatea apur bat, herrira zabaltzia eta eskaintza zentzu horretan hobetzia. Hainbat eta hainbat esku hartze ikusten ditugu, oindanak ezin aipatu, baina gutxi gora bera hortik joango litzateke legealdixa. Eta gurtu horretik, korrika badator, abiatu da, atzo abiatu zen Irundik, eta tira, badatorren astean helduko da, Oñatira ere aurreko ekitaldian ez bezala, Oñati eta oñatiarrak prest, korrika hartzeko, korrikarekin bat egiteko? Ni uste oñatiarrak beti egon diala prest, egongo diala, eta gogotsu gauzela lekukoa hartu eta korrikalditxo bat egiteko korrikan alde bai. Izaro Elortza, eskertzen dizugu, gaur gurera egindako bisita, hurrengo batera arte ondo izan. Eskerrik asko. Eta ikusentzuleak bazuei gogoratu behar dizuegu datorren astean zerriren txanda izango den. Ia ibilbidea amaitzetik gertu dago, denboraldi honetako harira saioa, gaurkoarekin 7 saio egin ditugu dagoeneko, Aramaio eta Leintz Gatzaga izango dira hurrengoak. Datorren astean Aramaio izango da aipatu moduan eta gurean izango da kasu horretan Asier Agirre bertako alkatea. Gogoratu zuek ere baduzuela galderak bidaltzeko aukera eta gogoratuko dizuegu zeintzu diren horretarako erabili ahal dituzuen bibideak. Bat,
mezua bidaltzea email bidez berriak@goiena.eus helbidera eta nahiago izan ezkero telefono bidez ere egin dezakezue, WhatsApp edo Telegram bidez mezua bidalita 688-6 telefono zenbakira. Hauxe izan da guztia gure partetik, animatzen zaituztegu zuen ekarpenak egitera, galderak bidaltzera, eta datorren astean ikusiko dugu berriz ere elkar ondo izan.